Eta iritsi gara txokolate tartara. Hau, izan dio, gero ikusiko zu, geratuko diolako pasteltxo batzuk, eta honek bizikletan zoazenerako, ondo etorriko zaizkizu. Zuri lanian jarriko zaitut, hemen dauzkagu 120 gramo zuringo, lau arrautzan zuringoa gutxi gora bera, eta honek, azukre pixkatekin, arrotu inbar ditu. Hartu eta eman. Bildur bali, eta hola, arrotu, hola, elur puntua baino pixka gutxiago. Eta hemen jarriko guna da, txokolatea, baino Maria bainoan, ero bakizuen mikroin labean ere, inaldala, baina bueno, beti berdin azeiteatik, batzutan aldatzeko, hau mikroin laberik etxean ez daukasumenok, baina marko zenukete, txokolatearekin, eta gomendagarriagoa da txokolatea urtzea beti holan Maria bainoan, mikroin labean baino, ze mikroin labean jolasten ibili behar da temperaturakin da kontuz, indarra jetxita, ze bestela erreiten da txokolatea. Txokolatea oso sensiblea da. Gu normalian mikroin labean sartzen duzu, ez? Bai, nik etxian be bai, denborakin da hori, baina berez obenena izango zen Baino Marian. Sartu eta poliki, goxo, hor urtu. Lasterketan ziar jateko oitxura zer jaten duzu, lan barratxoak eta loko gauzak, ero... Gutxi, bastante ekonomikoa naiz. Bai? Eta normalian boteginean nazte ditute gelak. Bai? Eta horrekin, eta jateko... Gero antolakuntzak ipintzen duen xeakin, habituallamentotan sose hartze detena, baina ez dela... Ez, Behatzi ordu emanian egon alda holan gelak urakin bakarrik? Bueno, urak gehi... Gelan konzentrazioa pixkaten eurtuta. Behatzi ordu lan bai? Bai. Seguro? Bai. Ez da hemen bastante ekonomikoa nahi da. Azkenean beste gu harina gara, baina beste pixu gehiago daukan jentiak konsumo energetiko gehiago dauka eta arepe beharra ere gehiago. Ni naiz jateko, normalen platanoak ero bakarrik jate ditut, baina ez dakit. Bai, gero platanoa, potasioa, baina... Baina nik gehiemako ze kontuati da, zerbait barruan sartzea. Bai, tripak pixkat berdintzeko. Bai. Truko baten esango zut. Hombre, arratzalde guztia hona ginen, baina ekonomikoa dara esan. Hori da, diesela. Normala, bizikleta seguro askarren mongo diozela. Sema batio eta hori... Ni hori sensaziometro nik erabiltzait. Hor, Hawaii aipatu duzen, marrazurik ezan nongo itxasuan, ez? Nik ez dut ikusi, delfinak eta zeak, dordokak eta hori bai, baina marrazurik ez. Eta abisurik ere ez. Ondartzetan, kontu zen marrazuekin, ez dut ikusi. Gehiago, indarra, fuerte. Ja. Bueno, omanak bai, baina negu aldian, lokatza hartien behibili zara? Bai, irutzen zara? Bai, gustau bai. Krosetan da... Bai, pixkate, azkenian, txispa pixkate, eta txispa eta indar pixkate ematen du, eta bai, komeni... Bueno, baina neko ondo, zara geratu horre... Arrasaten ero veteranotan ezinen gero txapeldun? Bai. Baina, bueno... Bueno, azkenean guria udako kirola da eta hau, hoxe. Baina ilusio ingo zauan, zara igotzia, ero... Bueno, beti iten du, beti posten da. Hala ere beltzak eta urruinetik, ez? Desde la barrera esaten da. Bai, hori da. Ja, internazionaletan hori beste kontua da, bai. Ze arrestasuna dukien, Jarri, nik amozekin, gazte. Hori bai, hori sasoia. Kontua da, ez gero, eta beti, arrautza inoiz arrotu behar baduzu, etxian, gero etxian danok itego makinak, eta... Baina, arrotu behar baduzu, beti aldala, suaren onduan. Esne gainak hotz-hotza egotea behar du eta toki hotz batean, baina beti arrautza kontua, gero bizkotxo batein behar baduzu erodan alakoa, beti aldala, suaren gainean ez, onduan, toki epel batean, eta beroa beti laguntzen du arrautzak arrotzen. Ez ditugu nahi holan, esaten da elur puntuan, pixkat arrotu. Eta hemen daukat gorringo bat eta erdi. Errezeta hau Adriana da. Adriakin badakizu, gauza dira bat eta erdi. Andriana. Andriana. Nere Andriana izango bazan, jogurra izango zan postrea. Gure etxian Andriak
Oso, Belgikan egon gaenean, joan nahi zen Belgikara, eta oskailua bete eta utzi behar esan dira, zu taperrak eta kongeladorian da, ondo bete eta utzi. Hau, listo, itzaldu ingo, ja hortuta dago. Nik gero erteeran eskatuko egite, taperra, beteta, Utxiak, Aman, Hore. Afaltzeko, gaur, txar, ez da txarra. Eta, holan, korresetatik aparte, beste kirolik erolan, haritz? Astirik ez, bestela bez, Bai, gustau ikustia eta hori bai, kirol salia bai. Eta oporretan zeudenean zer za, geldi egoten, lortzen duzu geldi egotia, ero ez? Bai. Batzutan gorputza eskatzen du, pixkat, deskantzu pixkat. Eta geldi egoten zera, Nik esautzei jo batzuk, entrenatzaileak esaten dira, aizu, geldi bi aste zerrin gabe, eta, bueno, gaixotu iten direla. Zerrin gabe, pasiarak eta, normalian urtian ziar beste... Eiten ez duzunak gauza egiten da aprotxatzen duzu? Hori da. Baina, bueno, geldi ere, kao. Ez da komeni. Ez da komeni. Eta mendira tola mai? Bai, gustatzen, bai. Horre... Baina, bueno, beti perretxikutara, o xosekin etxea, behintzet. Bergaran iken da, San Silvestre berezi bat mendikua ero bada, ez? Azkenengo lagun batzuk hasian antolatzen eta lan bikaina egiten du eta bai. Jorra baukagu bani juteko. Zantza giro oso polita goten da eta... Azkenean diferente, ez? Bai. Segamanekua ere ez da mendikua o... San Silvestrea? Ez asfaltozkoa da, herrian ez egiten da. Segaman maratu jakin nahiko daukate. Bai. Bueno, orain, hau, zuringo hauek, arrotutako zuringo hauek, txokolatearekin naztuko ditugu. Eta gero, moldeetan bete, eta honek behar ditu gutxi gora bera, 200 gradutara 10-12 minutu. 10-12 minutu labian sartu, eta listo, ez dugu ezer gehiago behar. Orduan, ondo naztuko du, hartu behar du txokolate guzti hau, honek. Eta gero, kontu pixotekin, beteko ditugu, izaten baituzue silikon asko ontziak gero, bestela metaleskoak gero labekoak izaten baituzue, lehen aurrena gurina eta irin pixkat eman ez itxasteko, ez dela pega egiten da. Eta bestela silikon asko hauetan oso ondo gertzen. Eta irinek eta ez dauka honek, Plaka berua dagoela aprobetxatzen duzu hau, teorian indukzioak, hau ja, epela dago, baina jetxi, ez da beste... baina txibatua ipinita. Bai, ez da bitroceramikan beste, baina bai, gauza hauek epeletan hobeto egiten dira. Esne gaina izango bai nukez, esne gainakin nik, eta inoiz aipatu dut hemen, jatetxe holan, hasi nitzenean, ostelitzan, da, berazatik ikin dago nitzan, eta niten genuena da, esne gaina kamara barruan montatzen genuen. Kamara barruan sartu, eta kamara barruan montatzen zen. Bueno, orduan, oin manga badokat hemen, a ver, bota. Bai. Eta horrexena manga batekin. Bota. Hola, bai. Bai. Nik honekin lagunduko izot. Barrura. Altzako iso, altza. Hola. Horiok. Posta salia, bai. Bai, baina ez bereziki, hola, gozo salia, bai, tamainan, baina... Normal, kirola dixan. Bueno, hori, azkenen gorputzak berak eskatzen. Nik uste gozo kontua eta... Ez? Jo, ez da irula gordoko bizikleta saio ebilita ero... Etxian ez tokat oiturek... Neguan inoiz giro txarra dagonean eta bizkotxo bat egin eta hori bai, baina... Ez dela ez dakat... Eta sukaldian detxean, bai? Biltzen zara, o... Gustatzen da, bai. Mostu misaz. Bai. Diagonalian, za. Bai, bas. Etzamarra ez, Hola. Vale. Txampana bezala, Txampan, ez da, gardu, eta zeigu lehen hemen. Bueno, ikuste duzue, honek horrela beteko ditugu oin. Tak, goraino ez. Gero arrotu ingoa da, Eta honi, nahi izan ezkero, tartean, pixka bota, gero marmelada pixka bota, eta gero berriro gainean txokolatea jarri. Gero txokolate hartu eta olako onzatxo bat txokolatiera barruan, bota oinarrian, gero txokolate ontza bat gainean jarri, eta gero estali nasketa honekin berriro, eta eratuko zitzaigun barruan txokolatea urtuta, txarra gaur, holan jateko, Bueno, labia 200 gradutara, 10-12 minutu. Listo gaunean, marmelada pixkatekin, izoskiakin, nahi duzunakin atera, eta
Zoragarria. Bueno, usaina bintzat, Bai, kristona da. bai. Eta izela nengo dira, baina usaina bintzat, erra. Hau gero komeni da. Zaila, sekego zeatik Bai. maldetik eta atzeko... Honekin, behitu. Dira. Eta hau, ni gustatzen zait. Behitu, nik 10 minutu zitu, eta 12 agian, baina ni pixka barrutik olan gordin puntua gustatzen zait, hauetan. Segatu gabe? Bai. Bizikletan hitzeko ondo segatuko zekasa. Jo. Está. Nik hemen marraski polit bat egin. Gero eta okertzen egin naiz. Kantidade handiakin, Hemen bulto bat, hemen beste bat. A ver, konpontzen dugu. Bai, mermeladia ondo. Improvisazioa, Dotore gatua, Beste bat, jarriko digu. Espada manen pare batekin. Hau. Jateko. Koiara, hor. Orduan, oin. Hartu behar dana, pixkat hemendik, eta marmelada pixkat. Nahastu. Ero, isoskia, ez dela, vainilla isoski batekin. A ver, Emaio. eta ikusten duzu, Jak, hau, puntxua. Bero dago hau baritz, A ver. Hartu, lasai. Ez egin etxian hau, Oso txarra hau. Ez du merezi, Ez. Hau, Ikaina, hau bizikleta joan eskero, hau iten zuena eskin batean eseri, geto eta klan, jan. Bai, egunero hau janez ego, Ez, baina, aliz, neurria kontu. Bai, hori da, kironia moduan hori da. neurria da. Egunero ezin da ibili 6 ordu. Olakoak etxien eukiezkeo beti be, bakizu, tentazioa eta... Bai, orduan, hobeto. Noixian behin eta... Ian behin eta nikua da.